Zelako harremana dauzkatzu, gizarte mugimenduekin, talde feministekin? Bueno, ba, saiatzen gara alden eta harreman onena eukiten, ez? Baina egia da, ba, bakoitzak gure arloa dugula, ez? Batzuk ba, instituzioa gara, beste batzuk ba, gizartearekin eta gizarte mugimenduekin, baina nik uste dut bakoitzak gure nortasuna galdu barik ba, badaudela helburu aman komunak eta, bueno, eta uste dut funtsezkoa eta ezinbestekoa dela bardinak direzen eta ditugun helburu hoiengatik ba, elkarlanean aritzea, naiz eta esan dodan bezalak, ba, bakoitzak bere eremua uki eta bere nortasuna galdu barik, baina badago aukera hori, ez?